No, pero está Estoy da. Kaixo lagunak, gaurkoan hemen Euskal Herrin dugun Ama Birjinaren santuario bat bisitatzera etorri gea, Estibalizko Ama Birjinarena, Araban hain zuzen ere. Eta santuario hau oso aspaldikoa dugu. Badaude ja Konstantziek 10. mendean bazegoale hemen santuario bat, Ama Birjinari dedikatutakoa. Gero Ama Birjinaren irudia erromanikoa da, eta oain ikustera goazen santuarioa 12-13 mendekoa dugu. Hain zuzen ere oso aspaldikoa, erromanikoa. Eta hoxe da gaurkoan maiatzeko hilaren bukaera honetan eakutsi genizuekena. Bale ba. Eta hoxe dugu, Estibalizko santuarioa. Horrelako detaile politek bat ditu, arpegi berezi hori bezala, mediebala, erdiarokoa, eta hause ingurunea. Barrutik itxura erromaniko purua dauke. Behar bada San Prudentzio izango da. Organo bat ere badau. Eta hause dugu Estibalizko Ama Birjinaren irudia. Gertutik ikusiko dugu. Jesusen bihotza ere hemen daukate. Gurutze bat. Eta bataio pontea ere ikusgarria da. Oso aspaldikoa eta harrizkoa eta benetan ikusgarria da. Begira zenolako detaileak. Santuario honetan, 100 urtez, azkeneko 100 urtetan, beneditarrak egondu die. Eta lan bikaina burutu dute. Fedearen alde, baita euskeraren alde, kulturaren alde, izugarrizko lana burutu dute. Hementxe, nolako komunidadea egondu zen, baina urteen poderioz, komunidadea zartu, hemen ditugu azkenekoak, eta utzi behar izan dute monasterioa, iaz, betire hemendik gure eskerrona agertu nahi diegu urte hauetan egondu diran bere itar guztiei. Eta komunidade berri bat, ekarri du oengo apezpiku berrik, Eukaristiaren erromesak, eta ea zen moduzko lana burutzen duten. Eukaristiaren erromesak momentuz martxan jarri dute bai taberna eta pintxoak eta gainera. Los hermanos a la barra también ven. Bertan, eta baita jatetxe ere. Egunero ematen du, haiek dena gestionatuz. Papertxo bat jarri hartzen du, bakoitzari Bibliako esalditxo batekin, bazkariarekin batera, esan genezake alimentu espirituala. Eta haiek serbitzen duena eta preparatzen dugu bintzat edarki bazkaldu dugu bertan. Yo soy el bacalao, ¿no? Y ese sí. Entonces, 2 de bacalao. Sí.
Conviene de vez en cuando un pescadito. Yo picantón. Picante. Qué bien. Vale. Ahora hay que volver. Bacalao. Shall